Iga, txitxirri, mitxirri esan, hiru sorginak batera gaudenean. Aita eta ama harritzen ditugunean, magiak poza sortzen digu barrenean. Eta hau dena hasi izan, ze ni naiz One Pieceen oso fan. Eta euskeraz, txikitan, marrazkidetxunak eta telebistari pegaute egoten nintzen, asko, bai, Shin-chan, Keroro, One Piece, irukiak, ikusten dituenik. Eta abestiekin asko geratzen nintzen. Asuntoa da, One Piece nabil ikusten, Makusin, oin berriak dabizela euskeraratzen, eta postasun handia emon zidan, gainera bikoizleek egiten duten oso lan honakin, eta hasten ez ikusten, eta introa japonesez, digo. No puede ser. Baina unik gogoratzen naiz ni euskeraz zauela, hau. Eta orduan grabau nauen euskeraz, nire hotzakin, eta bai TikToken eta Instagramen azten naiz igotzen marrazki bizidunena, eta ematen du nostalgia horrek edo nolabait jentea erakarri duela. Egin ditut dagoeneko 6. De repente ematen dit hiperpopetik, beste baten ematen dit, igual rockero bai izatea, beste baten ematen dit autotunekin beste batzutan ez. Bai, nik uste dut raskatasuna ere bai ematen dago. Eta mitxirri esan, hiru sorginak batera gaudenean. Aita eta ama harritzen ditugunean, magiak poza sortzen digu barrenean. Da listo. Ona!